sukaldean goxo, eta kozinatzeko prez, eta lehen errezeta moduan ingo duna, zapoa, kurri eta laranja risotoarekin. Hortzarako. Zapoa, beraiek arrantzatu dutena gaur. Getaikua. Getaikua. Ona. Oso ona. Arrai honena getarin. Dudi gabe. Bueno, dakiu bat getarikoa dala. Gero, ekarritu tipulinak, aizarna zabalguak, joango baratzaketan die. Hori. Hobenak. Eta laranjak, bakoan iraman baserrikoak, eta hango Durangoko jurretako papelerak ematen dion Ukitu zapori. ukitu berezia, ketua, laranja ketuak eta guk Durangaldetik ekartzaitu.